Gauza bat ingo dugu. Gaur gobidatu ditugu euskararen astea delako, bai? Orduan, eskatuko diegu bi kanta kantatuko dizkigute, bale? Nola lore garetean Berakituan Hiru gauz bakarrik Zekiztin esaten Aintzinako himuin Xarmakarian Maitasun historin Poeten abesti Besterik etzekin Hain gaztea zan San Josetan iten dian jaiak, eta hasieran jenteik etzegoen bate. Gero ja betana betezan, baina hasieran zegoen da, join behar, kala, musika joaz, jendia etortzeko. Eta, bueno, ze joko dut, eta jendik gabe kanta politiena kantatzi ere, holaxe, hartzi ginen, improvisatzen. Eta, nolase, jake Loiolan geunden da, behin batian Loiolan, holaxe sortu zen, ordu arte ez genekien musika hori eta letra hori gustatzerik zegoen eta halaxe sortu zen. Behin batian Loiolan erromeria zen, ondo zatorki. Holaxe kantatu gendun da, gaina lehenengo dizkan, ez gendun pentsatzen zazerike. Eta gero ikusi gendun arrakasta gehiena kanta horre egin duzula. Romeria zan, haintzen ikusi nuen, neskatxaban plazan, txoria baino ere, hainiago dantzan, ulexe hain politia, hain politi plazan, aurketu ginean, gabe giran, koloriga korritu, arazi ziztidan, kontatuko dizue, guztia segitan, zer esan honetan, nola erantzun zidan. Dindon, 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 oraren amaikan. Dindon, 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 astera mabixe. Dut jodik ordu bata, dindon ordu bixe. Horako erlojuri, ez dikazteik bixe. Tomatia, Gaina, arratzaletan jotzen deunean, zuen bezala uste txintxua da jendia. Arratzaletan, baina gabian, goizeko hiruretan da, orduan batzuk moskortzen dianean da, orduan izotzak edago dute. baina oso gutxitan, Guzteko, Pakito txokolatea jotzen gu jotzen du, Pakito arraunlari. Pakito arraunlari. Iake, zer da, hemen gaina hori joan da jotzen deunean da, arraunlaria dieta. Iake, kanta honek arrakasta daukan, jarriko du arraunlari. Eta jartzen duen lotik, lehenengo ariketak, eta garriak zeiten. Ego lurrean eseri, eta danak arraunian. Eta jazta. Nik ez, nik bilabonako koruan, bizitza oso. Txikitate, txikitate. Oreja de Van Gogh kantatzia. Aukeratu zuten, Leira aukeratu zuten, eta idoia... Eta hortxe bilu nintzen, baina azkenean, Diskotxoak eta ingenuen gaina, bialdu genion, zitzaion. Baina aurretik aukeratu zegoen, Leire zala. Oitela asko. Oita mezortzi urte, hirurogeita hamarrean sortu zen. Orduan, zain zertak ze intentzioekin sortu zen. Garai hartan, euskara ere oso persigituta zegoen, da zuten usten hitz egiten, eta azpetin dizik ginen, aratortzen ziren beti talde madrileñoak eta kantatzen dut. Ordurako ja bazegoen Doztoka Mairu, Mikel Laboa hori ninduena, eta Merito Lertxunita bazegoen. Eta
gu orduan pentsatu gendun, eta zergatik jendeak euskeraz dantza egiteko gogoa zabak, eta dantza egiteko orduan zegoen erromeria gare, txistuakin edo trikititxakin. Herri hartuta, iruita marrian, ez zegoen da, forrata xaxa bat genuen, baina oso azkar biltzen zara da. Egan jarri da, egan, eta beti beste kantak. Irratitan da beti zatriuen, eta zut katan noiz inberritu zuen. Bueno, hori geltzeu da, egin duen diska bat, eta inork azu egitu, Eta, bale. Kusi hau izi. Queen. Entzun dio. Queen, teaz Queen. We are the champions, my friend. We are ready to live. Bakera lau bat, hiru zazpi. Zutaz maite, egin adut galde. Zutaz maite, galdera egin dut. Baina jinkoak ez zidan erantzun. Me has enseñado tú. Tú has sido mi maestro. Kanta bat oso zaila pentsatzea, kanta gogokoena bat izatea. Nik milak adituta dira. Kanta asko. Lurralde benetan argia, eguzketxo eta berua. Bertan gatorizko jagiak, izarren izpiak, biztu zerua. Abestia dira gortxoak, sentimentu zornituak. Azten ditu arazoak, ta grina herauak, altxabruak, zindagizut. Rode pare gabeak, zindagizut. Garrantzitsuen ahoreak, Guadalupeko Virginia, Magalean babeste ditu, sinismenak duera. Ezakizu jendiai gustatuko zaion, zukin behar dezuna. Edo ez zaion gustatuko, orduan beti aurpegi honak intzaude, eta beti ez zaude pozik. Askotan gu tristea gaude, eta jende... Katxarra montatu, agaldu, desmontatu. Azkenean 12 ordu dira. Hor goian 3 ordu duteko, jorratzen du behar. Eta nahi, show must go on, zu mai show on. Behar zatu, gauza zatu du behar eta ni beste bat. Honek izan ditu da